Ongietorri ProTalent podcastera, gaurko atalean orain arte agertu ezten beste alor bati begira jarriko gara, Anpos Service deritzona, baina nik azaldu baino gaurko gonbidatuari, gaurko elkarrizketatuari eskatuko diogu bere hitzez eta bere bizipenetik kontatzeko zer den zehazki Anpos Service. Mikel Ira eta daukaten benirekin. Mikel, kaixo. Hola, kaixo. Ongietorri. Tira, Anpos Service esan dugu. Zehazki, ze alorretan egiten duzuzuk lan, zer da hau, zein dira zure eginkizunak? Service izango zen, klientei ematea, servizu teknikoa. Defentsi izaten da gehien bat, eraikuntza planta bat o balbulak eustetuna eraikuntza alorren balin badau, adibidez, lantzen zaio, nola instalatu, edo eraikuntza momentu eukitzeituen, eukidea izazken laguntzak, o akatsak igual zerbaitetan erreparatzen dauntzea. Bideaz esango dugu, Australiatik iritsi berria zarela, duela egun gutxi, ez, Mikel? Bai. Eta zer egin duzuan, nolako esperientzi izan da? Hor gure egin kizunezan lob test o txitzen diena zan, behin balbulak instalatzen dienen planta baten, zan gas naturalan ampliazio bat, planta baten ampliazio egiten nahi die, eta balbula serieka montatzeitue horko entramadu, tuberi entramadutan, eta danak bere denboran, bere sekuentzin, zatio sekuentzi bat eman barrauke, bat iriketzen da momentu beste itxi barrauke, beste gelditu in barrauke, beste eman barrauke seinalea, ez dakizen bat kaudal sartuala, hor mundu bat izatea, eta pixkat, puesta en marcha aurretik egiten dien probak, txekeok lautzea. Tira, Australiako bidaia da bat, baina okerrez banago mundu zabalean ibilizara, ez dakiz herrialdetan tokatu zaizun egotea? Mundu guztin, askotan gure harritu itxen, horre saldu dian poko balbulak. Zatio harri-garri da, Trinidad Tobago, Papua Nueva Guinea, Indonesi, Malasi, Filipinak, estatu batukan, mundu guztin, gutxina espero dien elekutan, geho julin barrezaten dugu. Eta urteak dira, bidaiak dira, ez dakit bizipen bereziren bat, gorretzen duzu memorian, anekdotaren bat, akaso? Anekdota bat, ez dakit, zera zan, Bruneien adibidez, Bruneiko sultanan urte zien, eta gu antxetoka ginen, asistentzia bat iten, eta han ematezon festa handi bat antolatzen duen hortan, harrera egiten du herri guztiri desfile bat montatzen da, eta guan geren ez dakit nun, eta gurean etorri zan, eta guri galetu ziuna berzeitxeken dunan, esku eman zion, alaren gerela, eta kurioso izan zen. Lanbideak ematen ditu nolako momentu bereziak, ez da? Eta bada, hori momentua, eta bada bereziki harritu zaituen herrialderik edo? Gehien harritu zaituen herrialdea zen izango litzake? Zaila da, zetio, harritu Txinak, adibidez, nahiz da, denboraz Txina geoza berdinagoa, guain hasieran juten hasi ginen asko ez berdinagoa zen. Guain azkenen mundue, jutezea mundu guztia, eta ja geota berdinagoa ezautzezu mundue. Baina garai baten, herri txikita jute zinenen da... Xok kultural hori bai, ez da? Hango jendea, hango beste patxara baten bizizien. Eta gure atzetik, unme guztik ibal gure atzetik seika, oitu bezerelako, occidentalako ikusten da, izatezan, bai. Kontuan eukita zen martxa daukazunzuk, bidaiatzea gustatuko zaizu, ez? Pentsatzen dut. Bidaiatzea gehiago leku berrik ezautzea. Bidaia hegazkina eta ez zaiz gehi gustatzen, baina, Zer ez da falta zure maletan? Zer ematen duzu beti zure maletan? Guain eman barrekoa telefonoa eta tarjeta, bisa bat. Eta nolako bidaiak dira? Joaten zarenean data badaukazu, baina bueltarako data egoten da beti edo? Ez oso zaila da asmatzea bueltako data. Normalen intentatzen dugu, más o menos konkretatzea noiz etorri behar dugu, baina askotan normalen luza biten da. Australia ze aritu gara, baina Australiako proiektu ontaz aparte, ze beste proiekturekin zabiltza orain momentu honetan? Bain dazkeu, amendik abuztu iraia, urrin, dazkeu, Livorno, Toskana dela ontzi bat gas naturala almazenatzen dut, gero partitzen du FSR gutxitzen dina, han parada bat inbehar du, urdun mantenimentu egitean nahi du hango balbulai, urdun
hortago prepatzen nahi geha, gero abuztun Gate LNG-a humarrakeu baita, hoi Rotterdamen dau, hango puerton, eta hango balbula batzu ire mantenimentu inbartzaile, eta gero bai eskuarten badare gehiago, ondi hori ez da baino hoik gehiena definituta dago goi bik izan holik. Eta ze bezero motarekin egoten zara harremanetan, eta batez ere nolakoa izaten da harreman hori? Harremana normalen ona izatea. Zetio, bueno, normalen guea ilauntzea juten geha, o problema balin badao, problema soluzionatzea. Orduan, normalen ondo tratatzen genitue. Eta bezeroa izatea, eraikuntza momentun, humar balin badeo asistentzia, planta bat eraikitzen ari delako, refineri baten nago gas naturala, mina bateko planta bat, orduan ingenieritzakin ikuitzen dugu harremana. Hango ingenieritza, konstruzioko ingenieritza batekin. Eta behin planta bukatuta balin badau eta mantenimentu itea juten balin badau orduan ja izaten daia bezero finala, o ja mina nausie, o refineri nausie. Eta beraiek bezeroek ze irudi daukate hanpoz? Kanpotik nola ikusten dute hanpo? Hanpo, pixkat reputazio ona dauken enpresa bat bezala ikusten gaitue, eta momentu mitzat fama ona dakeu. Eta hemen etxean esango zenuke, bereziki ezagunak zaretela? Nik uste ez gala oso ezaunek Euskal Herri mailan. Hanpo igual jendek ezautuko, baina zer egiten don, nik uste jende gutxi dakila, eta balbulak eta zer dioiko jendek azaldin baritzatea. Egia da, kaso, balbula zertarako diren ez dela zerbait oso ezaguna, ez da, gizartean. Nola sentitzen duzuzuk zure lana? Responsabilidade puntu bat sentitzen duzu? Presiorik sentitzen duzu noizean behin? Bai, zeatio, askotan arazoa dau balbulan baten eta parada bat, planta bat gelditu iten du. Eta gelditzen du, eta barku badator, gas naturalagin beteta, milioika balorea dauna han barrun, eta zuk bere fetxa hortako ez bazu soluzionatzen problemea, enpresa horri suposatizkio milak eurok o milioiak igual. Eta askotan presio daukezu, bukabarra dau, ordu sartzituzu behar dien guztik, eta gehiago batzutan, igual gehiagin involukra hori batzutan. Eta nola kudeatzen duzu presio hori, edo denborarekin eta urteekin ikasi duzu? Erik uste, geota okerrago ematetela kudeatzeko presioa, zeti lehen hau, igual lasaiago eta dena egoten itzen, baina bai, ez dago beste remedioik, hasi que askotan beste remedioik ez daunen, aurrera egitzu, bai. Noiz behar sentitu duzu benetan arazo handi bat konpondu duzula, ez dakitola bereziki buruan daukazun batean bat? Bai, batzuk, Rusin permen adibidez otxintzuenen honea, gaina nahi otxintzien, nire telefono egiko zuen, balbula bat fugatzen aizala, planta osoa gelditu barra zekeala, hor ez da gizen badiru suposako zola, eta venga, hartu motxilla, altzien herramientak eta Rusiaino. Eta geroan, soluzionak duen problema nola bait, eta gauzan, eta estatu dutan barku bat zetorren, ez da gizeunetan, eta gu reparazioan gauza gaizki aizitzaizko batatzen, etzalako errexia, zeti azkenen balbula batzun komponentek 100 kilo o tonela da igual pixatzen, dana gurua ginen barrak ez barruti gauza gatatzen, eta tuberin entramadu bat egoten da hor, ez da ulekuik egoten igualatatzeko eta komeritan, eta barkue bator, eta gu ez ginen konsegitzen gauza bukatzea, eta azkenen mintzat lortu gendun, nola bai planta bitzen martxan jarri zuen, eta barko etorri aurretik, eta orduan ba... Claro, pentsatut ere, presio horren beste aldea dela, zure lana balioan jartzea, zure lana benetan garrantzitsua dela, hori ere sentituko duzu. Bai, hori sentitzezu lanen aizeanen. Etzak korsinte, baina bastezea lanen, eta hori esate dizu, eske barko hori ez badetortzen, o barko etortzeako, zuk ez atzau soluzionatzen, 20 milioiko balore hauke horrek, eta hau beste batea, jungoa, zetio munduko la funtzionatze, honek nahi bao, dake 200 kilometroa beste planta bat, hauntza jungoa, eta urdun, urdun sentitzezu presioa. Eta lan teknikoaz gain, pertsonalki hainbeste bidaiatzeak, olako lanetan aritzeak zer eman dizu? Edo zer ikasi duzu? Asko, azkenen mundu ezautu, mundu ezautzeko aukera oso naha, munduko jendeare bai, askotan gaina
leku turistiko guztien lekuta juten geha, eta jende ezberdin ezautzezu azkenen leku turistikotan. Jendea dau turistei behi da, eta igual ez duzu ezautzen benetan nolakoa dan inguruoi, eta justu juten geha igual turista guztik aterrizau, eta iparraldea juten baie, gu aterrizau eta egoaldea juten geha, inorrezan lekoa. Eta zure eguneroko lana oso aldakorra da batez ere bideian zaudenean, ez? Proiektuaren araberako izango da, baina hemen zaudela, orain adibidez. Nolakoa da zure ohiko lan egun bat? Ba, gu normalen guain asistentzi balin badare esku harten, hoi prepatzen ibili barak askotan. Klienteekin asistentzi bat eskatzea izunen, zaila izatea benetan zer nahi don jakitea. Zetia izazu, askotan gaina, izazu persona bat, bea ez dana refineri hortan, bea ez dauna. Bea esan die ze behar don, eta gero bea han ofizina batetik izazu beste ofizina batea, beste munduko punta, eskatzen ze behar don da. Aztarna hoi eta benetan zer behar don, da gero prepatu, repuesto behar balin baie, o utillaje berezin bat imaz balin balgura egoera zaien balin badago atatzeko, igual utillaje berezin bat imaz balin hoi prestatzen aitzen ja. Eta beste batzutan igual, balgulak bialdu ititu hanpoa, reparazio batzuk itea o mantenimentu itea. Urdun gero oik reparatzen dare ibiltzen ga. Eta zer da hanpo zerbizeko taldean lan egitetik gehien gustatzen zaizuna? Nahi gehiena ingurunea mundu ezautzea, eta munduko bazterrak nolako dien. Kuriosidade bauke duendik, eta gustatzen. Eta mantendu dadila, ez da? Eta kontrara, gutxien gustatzen zaizuna edo zailen egiten zaizuna? Incertidumbrea, presioa bukatu barra daula, ondo inda utzi barrauketela nire lana, reperkusia ondi da hor diru aldetik, eta incertidumbre hori azkenen zuk balbula bat reparatzen bazu, ozeo zeikin baduzu barrutik, probau arte, o martxan jarri ez dakizu, benetan ondo funtzionatu behar donu ez da, tarte hori izaten da, gutxina guztetzatena. Eta hanpo kooperatiba bat izatearen azuk nola bizi duzu, indargune bat dela iruditzen zaizu, kooperatibista izatea zer da zuretzat? Netzat indargunea izan barrake zetio bertako langile guztik sentitu barrakeu gurea dela. Eta zerbaitetan ez badeu zerbait ondo iten, o lan esfuerzo bat gehiago eskatzen badeu, azkenen danoi reperkutu behar digu, honeako o txarreako, orduan nik uste responsabilidade gehiago hartu beharko gendukena bintzat, kooperatiba gehan einen. Eta zuk, nola salduko zenioke kanpoko pertsona bati, edo tira, hanpo zerbizen lan egin lezakeen bati, bertan lan egiteko? Zer esango zenioke pertsona horri? Seguronea, beste inun ez dukela topatuko aukera, mundun sekula iruditu hola pentsatur egingo ez lukeen lekuta jungo danik, eta hanpo zerbizen juningo ala, zatio gutxina espero daun lekutan hanpoko balbulare, eta eskaera iten du bertako klientek guguteko. Mikel, oso lan interesgarria daukazu. Eskerrik asko gurekin partekatzeagatik, bizipenak, anekdotat pila bat dauzkazu batzuk izan dira. Eskerrik asko eta ondo segi. Eskerrik asko zuei.